Sare sozialen artean gustukoena? Instagram. Zenbat jarraitzaile dituzu Instagramen? 140.000. Influencerra ala eduki sortzailea? Egisatzen dautzut berdin jat. Zein da zure influencerrik gogokoena? Gustatzen jat pila bat kontu bat deitzen dela pasta graniz. Die amamaiteler batzuk kosinatzen, hori da. Eta sare sozialen munduan erreferente bat? Nona Silvia, bebai dela beste amama bat kosinan ibiltzen dana. Eta sukaldearen munduan? Markesa de Parabereko markesie. Non kozinatzen duzu gusturen? Zein sukaldetan? Nire txien. Zein da zure errezeta gogokoena jateko? Pizza. Eta kozinatzeko? Ba, nik uste dut pizza bebai, gustatzen jat holan horia itxia, gero tomatia, gazta, holan elkarbanatzia lagunekin, da bai, pizza bai jateko, bai kosinatzeko. Eta bat ere gustatzen ez zaizun jaki bat? Maspasak. Zein plater gomendatuko zenioke gorroto duzu norbaiti? Ba, bitxu, emango dutzen olako txokolatesko gaietak emoten dauen zehose, baina txokolate izan biharrien izango zen maspasak, orduan, osartuko notzan. Sukaldaritzako zenbat liburu dituzu? Hobetoz jakitxianik, ez dakit ni bez, pila bat. Hobi bat, munduak ezagutzen ez duena? Munduak ezagutzen ez dauena? Ba, bitxu, abestia gustatzen jat. Ez dut esango ondo ematen jatenik, bakarrik gustabitzen jatela. Eta animatuko zinateke abestera? Ez! Nondik dator zure abizena? Biteli, nire ez da nire benetako abizena, nire abizena Barela da, eta Biteli jarri nagoen El Padrino pelikuliagatxik bertako pertsonai batetik. Etxeko lanen artean, zertan ez zara bat ere trebea? Ez gustatzen bape platerak garbitzia. Hori nire mutilak itxen daunik kosinau, da berak platerak garbitzu, hor dauko gure arteko gauzia. Zein da hegazkinez egin duzun azken bidaia? Ba, indala bi aste egon nintzen Munitzen, zerbeza artean. Eta egingo duzun hurrengoa? Gustauko jaten, ez dakit ondiokan ez ditxute hegazkinak eta erositza, baina gustauko jaten Japoniara joatia uda honetan. Munduan gehien harritu zaituen herrialdea? Ba, esango nauke, behitxu, Portugal, gehien gustagaten bidaia joan zen urtean izan zen Azores uhartetara. Zein da turistei gehien gustatzen zaien gure jaki eta edaria? Ba, pintxuak, pila bat, Hilda batez be, eta gehien harritza dutzeena, kalimotxua. Nik beti esatu dutzet, ardaua eta Coca-Cola benetan batera ondo doiesela, ez tozti sinisten, eta gero pila bat disfrutatzen dabe. Arrasate ala getxo? Ba, segaldera zaila, pertsona pila bat aserratu bideo, bata edo bestia esaten bot, baina gaur egun ja urte pila bat darabiet eta getxo oso posibizinaz. Ba, duzu tatuajerik? Dauzkat bi, bat hemen, eta beste bat hementxe. Eta gehiago egiteko asmori balduzu? Ez, hemen plantatzen az. Zer da txorieneko grabazioetatik gehien gustatzen zaizuna? Ba, lankideak eta hemen sortzen da girua eta barriak. Eta gutxien? Goiz esnatzea, egunero garraio publiko hartzeko Donostiraino. Gustatzuko ditzaizuke beste telebista saiorik aurkeztea? Noski baiet, hementxe EITBk eskaintzen bauzta, ni libre nau. Eta zuk proposatuko zenuke zerbait? Ba, momentuz ezagat okurritzen izan, igual bidaia, gastronomia, ez dakit, hortik igual, zehose. Nola deskribatuko zenuke Zigor Iturrieta hitz gutxitan? Hitz baten, eskuzabala. Eta zure amama Juani? Salsera bat, beti umoretsu, beti posik. Nor da sukaldario bea, zu ala zure neba? Ni. Eta mama Juani ala zu? Mama Juani. Bukatzeko, etxera zoazenean zer kozinatuko duzu? Ba, bitxu, gaur itxendaben beruakin, zehose simplea, entzalada bat.